ez non olako jendetzaik espero, ez genuen espero inundik inoare. Alde unain godeu, batzuk ikuta gaude hemen estenak egin da egotea, kontzertuk eta mila asunto, baina olako jendetzaik sekula ez peduki aurren, así que, alde unain godeu. Negar batzuk egon godie, parre batzuk bai, espero deu, eta behintzat hemendik irten gaitezen, behintzat poliki batekin, eta ospa ditzagun bere urte poliki hauek, bizitzaz beteta ontzienak. Zertako bildu beha gaur hemen, ozeati bildu behan gaur hemen, nik uste argi daola, gure jokini, gure herritar bati eta legazkiar kutxun bati herri mailan agur bero bat emateko. Ze azkenen hilabete hontan gehien entzun duten esaldia igual hoixe izan da, gutako bat zala, herritar bat zala eta egie da, legazpin bizitakoa eta legazpiri altzo neinen behintzat bizi emandakoa ere bai, txiki-txikitatik eriketan, judon, saskibadoi eribilitakoa, ikastolako ikasle, irakasle izan dakoa, gaztetxeko mila asuntotan, inauteri, bazkari, afari eta mila parrandatan parte hartutakoa, eta kari bezarran 10.000 besti eskautakoa, eta nola ez, korostizale eta korostirari amorratu ere bai. Nola ez, gure etxeko zerremedio, gure etxeko panorama ikusita, gure sokolakok izan da, gure lehenengo pausokaiek izan ziren, legazpien, Korosti, Aizeleku, Artzanburu, Aizkorri, Pirineotan beste enbal, Moleta, Aneto, Monte Perdido, beste mila, Alpetan ebai, Mont Blanc, Nadelhorn, beste Monte Rosa, beste enbat, eta baita Dolomitatan, Eta niretzako beti lujo handia izan da, bea ondo neukitzea ordu eta tontor guztioietan. Zerenetan tipo hona zala, bazan horitakoa, ez zona behar inguruko argi itzaltzea, behar brillo pixkatu egitzeko. Baina beti esan den ere sokakido beren abea izan dala, eta hor esaldi oso polit bat entzun onbein, uste inurratik nahi entzuniela eta esaten zona kordada baten bat bakarrik etzala bat izate iristen, baina bi bita erdi ziela. Eta hori da nik uste den era nahiekin ingurukok sentitzen genuna, behakin geundenen bi baino gehiago ginela, bai mendin, bai pentsatzen dut ikastoran eta bai desde luego bizitzako beste toki guztitan, Kaixo jokiri, nagusi eta maisu. Hemen jarraitzen diagu pixkanaka bidea egiten, bere gazi eta gozoekin. Momentu honetan gehiago dituk gaziak gozoak baina tira, aurrea, askotan esan bezala. Horrekin ere bagoazak ikasten eta ikastola bezala ere aurrera egiten. Zulotxoren batetik ikusiko guan ikastolan badiagula omentzeko txokoa. Ikastolako komunitate osoak egindako marrazkiak, bertsoak, gutunak, miak eskaintza jaso dituk. Irekin ere momentu batez egoteko gotorleku bilakatu duk txoko hori. Bertan egoten gaituk elkarrekin bizitakoak eta utzitako arrasto bakoitza gogora ekartzen. Egia esan zurekin izandako elkarrezketak zoragarrik izan dira, lasaitzeko eta gauzak beste ikuspegi baikorre batetik ikusteko gaitasun ikaragarria zeukezun, Eta hori lagungarria zen zure gertuko guztintzako. Beti errespetuz, empatiaz eta patxaz hitz egiteko gaitasunak sekulako pertsona egiten zintuen. Zure aholkuak, elkarrizketak, begiradak, irrifarrak betiako gordeko ditugu gurekin. Hitz gehiegi erabili gabe, bere aurpegiko espresio eta begira dena esateko gaitasuna zeukezun. Isiltasunak ere bere balio ere bat duelako. Bakea eta onarpena transmititzen zuten begirada isil bezain argi horiek. Maite genuen parrandetako zure bapateko arrebato horiek etxera inori agur esan gabe eta alde egin zenuten oitako guzti horiek, baina tira. Ez ditugu dana kontatuko eta batzuk betiako gurekin sekretupean eramango ditugu baita. Gure korrikalari amorratuak, kiroltzalea, eredu, lankide, ikastolazale, euskaltzale, militante,
zenbat hitz adjetibo erabili ditzazkegunez, guretzako ere erreferente izan dan pertsona batentzako eta izango dan pertsona batentzako. Hezkuntza komunitate batek pertsonaen bidez hartzen du zentzua, ez? Eta badaude pertsona batzuk ia abarkabean gu denon bihotzean gehatzen dianak, ez? Eta hoitako bat izan zehazu eta betiako gehatuko zeana. Malko gaziak masaien bera, bioz barreneko mina, ta igabeko mundu batezin, diagu inola imakina, ikastolako edo zein txoko, gelata kafe makina, Baxurdei gabe jadanik ezer, ez dekizango berdina. Zenbat momentu, zenbat bizipen, talarez nahi ardina. Beti gordeko hau gu bihotzean, ita ire bizigrina. Beti gordeko hau gu bihotzean, ita ire bizigrina. Bere beste famili bat, oain igo daitezela mesedez bere kuadriakok, txikitatik horre ondienak. Oso egun polite preparatu dezue, jokine gauta gehiago merezizon, eta gure partetik jakin Inigo, Lia, familie, Brigada Laro Bitamaika beti hango dala hor behar dezueneako, bale? Bendiko horrikalaria, baino askoz ere gehiago izan da jokin. Tarte laburregiz bada ere, zaletasun pila bat izan ditu zorionez, eta erreferentzia ugari eman dizkigu horiei guztiei esker. Asko gozatu du eta asko gozarazi dugu. Gure Harry Potter hile horia izan zen hasiera batean. Kasualitatez edo ez, pertsonaia horren betaurreko borobil berberak zeramatzan umetan. Eta liburuak bertsio originalean iresten zituen gainera. Ingelesean trebea txikitatik. Ondoren, Jokin Bigut bihurtu zen. 15 urterekin Chuck Berryren azalean jarri zenean. Naiz eta deno dakigun, izatez, beste Chuck baten antza handiagoa zuela. Chuck Norrisena. Ia izi gure xerifa Rubio. Baina orduko hartan, praka kanpana estua jantzi eta sekulako erakustaldia egin zuen. Bistakoa da, rock and rolla goiz deskubritu zuela. Eta hain zuzen, musika izan da, bere izaeraren zati garrantzitsu bat. Hainbat estilotako kontzertuak ikusi ditu non nahi. Gitarra jotzen eta beste modu autodidaktan ikasi zuen. Eta festarako tokia ere musikaren arabera aukeratu izan du. Badakigu, kamarero batek edo bestek jasan behar izan dituela bere exigentziak. Eta guk bere izenean zera esan nahi dugu publikoki. Barkatu, baina deno dakigu arrazoi zuela. Beraz, ondo aukeratu musika, favorez. Lokalean ere, entzun ahal izan genituen hainbat hit eta bertsio pertsonal. Gainera, abeslari eta bestelakoen ahotsak imitatzen oso abila izan da beti, eta beti humorez. Mendira aurretik, saskibaloian ere ibili zen, eta horrela ezagutu genuen bere beste alterego bat, McGordon. Ez zen taldeko altuena izango, baina bai pasio handiena zuena behar bada. Pentsa, NBA ere jarraitzen zuen, eta behin baino gehiagotan gelditzen zen ordu txikitan partidek ikusten. Gero, moskorritarrak eta Natxoren astoak idatzeko ere erabili zuen ez izen hori. Hor nonbait ikusi daitezke oraindik garai hartako aztarnak ikastolako txoko batzuetan. Eta azken urteotan ezagutu dugu bere alderdi basatiena, Jokin Basurdea.
mendian korrika egiteko jaio izan balitz bezala. Nekerik edo agujetarik existituko ez balitz bezala. Agian, Bruce Springsteenek arrazoi zuen. Gu bezalako arloteak maitea korrika egiteko jaio ginen. Tramps like us, baby, we were born to run. Esan dezakegu bere estiloan joan dela, abisatu ere egin gabe. Horrela joaten baitzen parrandatik etxera. Izan ere, garai korrikalariak iritsi aurretik, gaua heldu zenin, adiskidiekin, jiten ginen bestara. Eta berak bat batean, komunera noa, botatzen zuen eta konturatzerako etxera bidean egoten zen. Ez zen Harry Potter izango, baina mago eskapistarena egiten bazekien komeni zitzaionean. Eskerrik asko dena ati, Jokin, maite hau. Beti izango da gure urrentzako ize balian, eta bueno, dakin uzten dizu. Ez da erraza hitzegokik bilatzea, Jokinek utzi izkidan oroitzapen guztin arten, baina Jokinek mereziu tarte hau eskaintzea. Bizi genuen guztia hitz bakar baten definitzea ezinezkoa da, baina sentipen nagusia zoriontasuna da. Zoriontasuna egiten genuen hankasolte bakoitzeko. Zoriontasuna korrikaldi goiztiar bakoitzeko. Zoriontasuna mendi buelta bakoitzeko. Zoriontasuna egiten genuen bidai bakoitzeko. Zoriontasuna goizeko 7:00 gosaltzen ginen bitarten, gure gerlari gogoko naudiok entzuten genitun momenturo. Zoriontasuna zure teoriaz beteriko elkarrizketa bakoitzeko. Zoriontasuna gure amaigabeko barrealdi bakoitzeko. Zoriontasuna gauero sofan, jogurra, hainbat zereal jaten genitun momentu bakoitzeko. Zoriontasuna esnatu eta zure txima ikusi orduko egiten genuen barrealdi bakoitzeko. Zoriontasuna goizero agur masia batekin agurtzen ginen bakoitzeko. Zoriontasuna zure korostiko igoerako lehenengo maldan balkoia behiratu eta biak agurtzen ginen bakoitzeko. Ez dago Jokin zure parekoik, berezia zinan zentzu guztitan. Guapoa, zure begirada urdin, sakon eta hierrubio desmelenetu oiukitzagatik. Janarizalea, zure afari bakoitzen maila, saltsa eta espezio egukariz eukitzagatik. Jungli txokolatea eta dinosaurion gaieta erdin armarion eukitze zenun kaxan inoiz falta etzialako. Lotxatia, gitar saio zein kantu saio bakoitzeko nire emozion dantza ikusten zenun arte, ez zenulako sinisten ona zinala. Azkarra, amaiera gabeko ingleseko liburu infumablen zalea, maskarelen bukaezinak diren bideon zalea, zentzuduna, egindako ultra eta estrabako asteroko kilometro guztitan, koloseko erloju, pulsometro, podometro eta gailu eta ekipamentu guztia gainen emateagatik. Zeinek lortuko zituen Jokin, zu bezain beste, kopa, korona, eta PR, eta zenbatetan izango zinen Mataburro Siguerako lokal leyenda. Hontaz gain, gertuko ontzaintzaile ere bazinan. Paretak inde itzengo luken pertsona. Egunero, ordu batak laurden gutxitan, Javier Tarantxakin bazkaltzea ordezka ezintzat hartzen zuen pertsona. Ur, Inigo eta Leirekin
Eoteko momentu guztik xurgatzen zituna. Ostegunero, Tolosan afaltzen, gustoko zenun. Legazpiko, Jakako, Aztegiko, Kolostitraileko eta Alpino tropako lagunen arteko elkarteratzeak ezinbestekotzat jotzen zenitun. Edozein herriko kaletatik pasatzen zen ikasle zein irakasle agurtzeko, urduri jarri eta ondo agurtzeko helburuz pausu bat aurrera ematen zenon. Baina batez Jokin, maitasunez betetako bide honen gidari izan zea. Gaur hemen gertatzen ari dena ikusiko bazenu, lotxezak hauko zinen. Baina gure alpino targarik esateun bezala, haundia indezu Jokin, haundia zea, izango zea, gaur kabet. Bueno, bere hemengo beste familitxo bateko kideke igotzea nahiko nuke, zuekin emila mendibuetaindako, eta herriko korrikalarik dienak, Salegi, Lonbide eta konpainia, igotzen baldin bazate. Nere agotan gaur, esango dituten hitz hauek, irekin mendien kilometro konpartitzeko zuerti eukidun danon izenien, bale? Hemen ordezkaritza txiki bat, baina beste asko hemen daudenak eta etorri izen duenak, bai. Bale, danon izenien, hitz politi hauek iretzako Jokin. Bueno, esan, ukaez zina Jokin, ire mendizaletasune. Horren lekuko dituk, bai Euskal Herriken da, bai Euskal Herritik kanpo, indituken Gailur, Bidai, Ibilaldi. Ukaez zina baita ere Jokin, hemen herrien daukeun altxor honekiko ire maitasune. Zema kilometro inoz dituk hor, Gorostin, eta bertako puntxatan, puntxak baizinan niretzako. Batzutan bakarrik, askotan Inigokin, Liakin, gurasuekin, eta beste askotan lagunez ingurauta. Hemen iruditan ikusi daiteken bezala, eta zenbat berriketa aldiz, zenbat ilusio, zenbat proiektu, eta haurek esan beraz hauek, zenbat selfie Jokin. Hortan paregabi etxan, jak, txukun jarri eta jaka. Guapo beti. Apa Jokin, honena iztio. Bueno, mendile izendek gu elkartzeko arrazoi, baina esan behar ire izakera, ire humore, ire alaitasun, hori danakin danok konkistau gaituk. Oso errexea izan dek Jokin ire lagun izati eta oso errexea dek ire lagun izaten jarraitzia. Eta hau, zue izesanik ez, Inigo, Lia, mundiala zeate, zuen lagunei izeti ire gozada badek. Herrik asko. Bueno, mendile gustatzen zigu guri, eta mendira jutean momentu bakoitze politxedek, eta hemendik aurre azte esanik ez, Gorostira igotzean bakoitzin, Jokin horren goizela jakinda, oso berezilek izango ditu, horrea egiteitu buelta danak. Apa Jokin, mendilen elkartu gaitu eta. Jokin hainbatetan erabilitako kamiseta, etxegatuta betirako. Bueno, Jokin, mendika aurrikalari ona zinen, makinat gailur eta iritsi zinen, pozik asko. Bide haitan lokatzarten arrastok utziz. Zure oinetakon arrasto haiek sekula ez dira sartuko. Haupa Jokin. Jokin, zure urratxak hariman aztarna utzi dugu. Eta bihotzez eskertzeko ona hemen hola gizonen oinetakoen punta. Badijo bukatzen, eskerrik asko benetan, etorri izaten guztioi, benetan baita ere, hilabete guzti hontan ez galdu dituzuen mezu guztiengatik, babes mezu guztiengatik, amonare galdu genuen indakaste bete. Orduan,
momentu intenso izaten nahi die, eta, bueno, barkamena baita ere ez, mezu guztioi, ez daukeulako, denboraz eta benetako, ez, kariñokin erantzuteko, denborek ez daukeulako nolabait, baina benetan estimatzen ditugula, eskerrik asko benetan, eta, hain berez, gure asmoa da, karo, ez genuen beste jende, espero, ez dakit nola moldauko gehan, baina, kaos handi ez izateko, berez hain berekatik topatxo bat egin nahi genuen, simboliko baldin badare. Atzean abil, guazen egindikan suritu iztik. Izan ez poneri nokanori. Izan ez poneri nokanori. Izan ez poneri hausiki gorazira. ¿Qué has pasado?